Horre batxuk jerarkiak taldetan, badu jendia pixu gehiokin, karakterrak ere bai, badu jendia timidegoa, bertze batzuk zeragoa, batzuk txuloputa batzuk, bertze batzuk persona honak, batzuk denetik. Zeia izan da, zuk kusi duzun gauza basatina? Pues joka, jendia, joka, bai. Nik ustit bi metrokok hola hartuak, bi hiru aldiz, bai, hola, eta hori okerta jendia sepatu, zin sepatu, zani nola sepatzen txit, eta maus kiloko bi. Hartu behar ditu hostia, jendia sepatu entrenatzen, eta hori hauniztan. Eta gero, bestuarion ere, hauniz, kritika hauniz, karo nik hizkuntza hauniz enteintzen txik, ni balkaniko eta batzutan hartzen aldit, orduan haitzen txuk, beti. Kritikatzen etiketari. Hori pasatzen dileko uzita, minio konflikto hauniz, bai, konflikto hauniz, eta bestuarien denak isilik, eta bi hola oiuka bertziri, baina hauniz da. Hor, talde bezala nola gestionatzen da, ez? Dago autoridade nagusia izanen dela entrenatzaia, ez? Eta zeiken du, eta hauniztan entrenatzaik ere txikinak zaten. Hor, multa ekonomika. Multa. Gehientan hola funtzionatzen, hola isitzen juk denak. Nik uste ere entrenatzaia lasai honen dela hola. Hor multa, nik uste entrenatzaien kontra ere bai, hola joanak. Eta hor multak, eta hor badaude arau batzuk, urtero firmatzen joga arau batzuk de... Kontratun, baldintzen. Euske hor presioa uniz dukenin, hor... Animalia nola baitatetzen. Atetzen duk, ide itazko zera, bai.